Bai, azkenen txikitako ilusioekin jarraitzen dut eta nire helburu azkenen hemen jarraitzea zen eta ilusio handikin, poztasun handikin eta gerra ematen jarraitzeko gogokin. Bai, azkenen etxekoa naiz eta horretaz gain azkenen nik uste denboraldi azkeneko zatin batez txukun egin detela eta oso pozik nago alde hortatik eta egia da ba, klubak bai ba, hori rekonozitu ditela. Ba, nik uste beti helburu hori da, aztea eta aztea, eta egia da demostratu deula eta espero demostratzen jarraitzea talde handi bat izan daikeula, eta nik uste papeleta dauzkeula hartako, eta espero ala izatea, ekipon lan inozkeo lortuko deu seguro, erakutsi egon bezala, azkenen kopa irabazi, ekipo bezala irabazi deulako, eta hurrengo urteetan, ba, espero dut ala izatea. Horrela da, albiste ona da, beste renovazio bat, etxeko jokalaria, arrobikoa, eta gainera aurten erakutsi duenekin, ez? Hasieratik etzan, etzan oso titularra izan, baino berak bere lanarekin eta egin duen guztiarekin jokatzen bukatu du eta oso aportazio eta jokalari importantea iruditzen zaigu datorren bi urtetarako.